Egun on guztioi, eta eskerrik asko etortzeagatik. Aurreko 3 mahaikidek esandako guztia berretsiz eta ontzat emanez. Ni pixka bat egingo dut, sarrera oso labur bat. Juan Mari Torraldain nor zen edo zer egin zuen, esan dezagun haren ekarpena sarrera txiki batekin eta halako 10 txiotan edo. Sarrera posible bat eta 10 txio posible. Torrealdai Foruan jaioa, Bizkaitarra, 1942an, eta Usurbilen hila, 2008an, aurten 4 urte, 77 urte zituela. Arantzazun umezela eskolatua, han jaso zituen bere lehen eskolak. Teologian, Okzitaniako Tolosan ikasi zuen, soziologia Parisen eta informazio zientzien fakultatean graduatu zuen Euskal Herriko Unibertsitatean. Doktore tesia berriz, bere gai eterno eta behin eta berriz bueltatuko zen gaiaren bueltan, zentzuraren gainean, zentzura frankistaren gainean, kasu honetan, hemen bertan, etxe honetan, Deustuko Unibertsitatean egina, eta gero Xabierrek zertzelada zehatzagoak emango dizkiguna. Jakinen, 1974an hasi zen, eta zentzuraren debekaldietan izan ezik, bertako eragile eta zuzendari izan zen 10 hamarkadetan, orain 10 urte Jakin Fundazioko lehendakari izatera pasa zen, eta lehendakari izan zen hiltzen arte. Egunkaria sortzen ekimeneko talde bat eragilean parte hartu zuen, Euskaldunon Egunkerako Kontseilu Editorialeko buru izan zen, itxi zuten arte, 2007an Euskaltzain oso, izendatu zuen Euskaltzaindiak, 2009tik aurrera Azkue Biblioteka Batzordeko kide eta buru izan zen, Puntues Fundazioaren lehen lehendakari izan zen, 24 liburu, honekin 25garrena uste du dela, utzi zituen idatzita, 600 gora artikulu, ehunka hitzaldi, 10 bilera egitasmo, berak idatzia eta publikatu zuen guztia, Juan Marik ere esan du, jakin.eusen, klik batea hortxe duzue eskura. Soziologoa, kazetaria, idazlea, ikerlaria, divulgatzailea, hizlaria, sustatzailea, enpresa zuzendaritako kudeatzailea, euskaltzaina, kulturzalea, mendizalea, maratoizalea, hainbat maratoi egin zituen, berak beti esate zuen gu maratoia korritzera atera gara, ez egun metroak, bizizalea eta bizitzaren maitalea, ezagutu zenutenok badakizue hori ondo. Euskara eta euskalgintza, kultura, liburugintza, liburutegi nazionala, soziolinguistika, edabideak, izan zituen bere ikerketa eta kezka eremu. 2 aipatzearren, 2 edo 3, esango ditut, bat edo garrantzia nabarmentzearren bat euskara batua, nik uste dut 56ko belaunaldi osoaren obsesio bat izan zela euskara batuaren batasuna lortzea, eta ez esan dezagun arrazoi filologiko edo hizkuntzaren beraren barne arrazoiengatik baizik eta ulertzen zutelako herri batu batek, kultura jaso batek, euskara jaso eta batu bat behar zuela, ezta? Eta horrek nolabait halako argamasa bat emango ziola, sortuko genuen mundu hori, pentsatuko genuen mundu hori, egingo genuen irakaskuntza sistema guzti horrek eta herriaren batasuna gisa ulertuta. Bere bigarren edo azken urtetakoa behar bada, kezketako bat liburutegi nazionala izan zen, eta nik uste dut berak bizi izan zuen lortu gabeko halako arrangura eta arantzarekin, ezta? Nolabait Euskal Herriaren memoria historikoa eta ondare historiko guztia bilduko luke biblioteka bat, bai? Herrialde, berak esate zuen, serioen edo estatudunek egin ohi duten bezala. Eta 3. Gai nagusia zentzurarena. Juan Marik esate zuen, nolabait zentzura bizi izan zuen, ezta? Bizi izan zuen bere bizitzako hainbat eremutan, eta gero zentzuraren ikerle izan zen, eta bukatu zuen baita ere nolabait bere bizitzako azken urtetan ere zentsurak jarraitu zuen, edo jazarri zuen, oraindik, ez? Eta berak esate zuen, jakin behar da, ezagutu behar dugu zer gertatu dan, zergatik iritsi garen moduan gaur egunera, bai? Zer egin digute? Eta berak humorez esate zuen, gu
Gu bizi gaude, guri egin digute. Beraz, gu hil arte gutxienez ez ukatu. Hori horrela izan danik, ez da? Guri hizkuntza debekatu digutela, hizkuntzagatik zigortu gaituztela, baztertu, bai? Orduan, ez ukatu. Hiltzen garenean, nahi bazue beste errelato bat sortu. Baina hori egia da, gu bizirik gaude. Leku askotan jardun zuen, jakinen, noski, Anaitasun aldizkarian, Euskaldunon egunkarian, Euskalgintzaren kontseiluan, Elkar argitaletxean, Euskaltzaindian. Eta guztietan, lehen ere Marijok esan du, langile handi bat zela, eta guztietan lan eta lan eta lan egin eta lan egin arazi, hori ere bai. 10 leziotxo aipatuko ditut, gehiegi luzatu gabe. Lehenengo lezioa, taldearen garrantzia. Bere hitzak dira, komatxoak zabaltzen ditut. Aintzindarien lan erraldoi horiek, ari da Etxepare, Larramendi, aurreko belaunaldi ez, lan kolektibo bihurtzen dira gure belaunaldian. 20. mendearen erditik aurrera. Aurrerantzean talde lana da nagusi eta ez pertsonaia jakin batzuen lan erraldoia. Gure belaunaldiak, gerraosteko lehen belaunaldiak, kolektiboki jokatu du elkarlanean, talde lanean, bai herrigintzan eta bai kulturgintzan edo euskalgintzan. Eta taldeari lotuta, eta bigarren lezioa, lana, lehen ere aipatu duzuen bezala. Lana, herri bati emaniko lana, bai? Lana, helburu kolektibo batekin, herrigintzari lotua, eta lana, etika bat bezala, bai? Lanak nolabait alienatu ez, justu nor egiten gaituen gisa ulertzen den lana. Beste modu batera esan da, aberriari zerbitzu gisa. 3. lezioa, militante profesionala. Kontzeptu berba da gaur egun, ez da gehiegi aipatzen, baina bolada batean, auzi handi xamarra gertatu zen, ezta? Bereziki euskalgintzaren eremu bat profesionaldu zenean, edo erakundetze prozesuan sartu ginenean, eta hor, holako bereizketa bat gertatzen da, gauza bada militante edo bolondrez edo izatea, eta beste gauza bada profesionala izatea, ez da nolabait bereizi ez. Eta Joan Marik eta bere belaunaldiak nik uste dut bi horiek erabalotze zituztela, eta testuak ere baditu idatziak honen bueltan, ez da? Beti esate zuen, hori bai, kudeaketa zorrotz batekin, ez voluntarismo hutsarekin. Profesional ona izateko, bere hitzak dira, profesional ona izatez gainera militantea izan behar da. Ez dira bi termino kontrajarri. Biak batean dira, ondo egin beharreko lanaren oinarri. 4. lezioa. Herri mugimenduen autonomia errespetatu eta haren ekarpena balioan jarri behar da. Hau beti azpimarratu zuen eta oso sarri aipatze zuen. Bera hain zuzen, bere ekarpen lan eta ikerketa guztia gizarte zibilaren eremuan egin du ezta. Eta lan horren, esparru horren, eremu horren garrantzia azpimarratu zuen behin eta berriz. Esate zuen, egun denok funtzionario izan nahi dugu, baina gizarte zibil autoratu baten beharra aldarrikatzea ezinbesteko da. Orain bai, bien arteko lankidetza bultzatzea ere bai. Komatxoak zabaltzen ditut, horrela utzi du idatzita. 2 kasu emblematiko horietan, ikastolak eta egunkariaz ari da, eta askoz gehiagotan mugimendu kolektibo eta herrikoiak izan zuen protagonismoa. Eta erantzunkizuna hizkuntza komunitateak bere gain hartu zuen. Hau da lezioa, esaten du Torrealdaik. Herri ekimenak ikaragarri dezake, kudeak eta on batez lagundurik. Daukagun hoberen txoena, herri ekimenari, lan eta elkarlan kolektiboari, hizkuntza komunitate aktibo eta konpromituari zor diogulakoan nago, hein handi batean. Herri ekimenaren formula ez dago iraungita, ez da gutxiago ere. Globalizazioaren haizetek dena berdindu homogeneizatu eta uniformetu behar duen honetan, are beharrezkoagoa da hizkuntza komunitate antolatuaren eskuhartze zuzen eta proaktiboa. Guztiz konbentziturik nago, aurrerantzean ere, hizkuntzaren estatusa edozein delarik eta legeak aldeko izanik ere, hizkuntza komunitateak eutsi beharko diola. Itxiko matxoak. 5. lezioa, azpigiturak sortu eta indartu beharra. Eta iraun, eta iraun.
Eta hor daude Torrealdairen ekinaren emaitzak begien bistan. Euskarak bizirik irauteko egiturak eta azpigiturak behar ditu. Mota askotakoak esaten zuen. Eta gainera iraunarazi egin behar dira. Horiek ematen bai diote forma gizarteari, eta horiek gabe aise galduko baitzen euskararen mundua. Azpigitura bat izan liteke, esate zuen, eskola bat, argitaletxe bat, jakintzaren biltegi bat, hiztegi bat, liburutegi nazional bat, euskara batua, egunkari bat. Horrela ulertzen da, jakineko kideen ekarpen ugaria hainbeste alorretan. 6. lezioa. Euskalgintzaren bi tradizio handiak bide berean aritzearen beharra. Begirada luzea zuen Torrealdaik, etorkizunera bezala baita ere iraganera. Euskalgintzak bi tradizio handi zituela esaten zuen, bere hitzetan esango dut orain. Batek 60 urte ditu, herri ekimenean, militantzian, euskaren zentralitatean oinarritua izan da. Frankismorik bezienean zaildu eta trebatua, ikastolari, kantuari, alfabetatzeari, euskara batuari, hasiera eta oinarri eman ziona. Beste tradizioa berriagoa da, 30 urte pasatxo, instituzionala da, instituzioetan kokatu da. Eusko Jaurlaritzan bereziki, irakaskuntza eta ITB lehenetsi dituena. Bakoitzak ditu bere indarguneak eta bere mugak. Bi tradizio horiek elkarri bizkarra eman da elkarlar gutxirekin mesfidantzaz aritu dira urte askoan. Baina horiek gainditzeko premia handia dugu. Eta hori gainditzekoa bere azken urtetako idatziak dira hauek, Belaunaldi berriei aitortzen zien bidea asmatzeko ardura. Eta honela dio, ohartzekoa da abiapuntu berri batean gaudela eta belaunaldi berriek asmatu behar dutela gizarte berriari eman beharreko mezua. Bai gizarte autoeratua eta bai erakunden arteko langintza. Baina ez dadila katea eten, adanismoaren tentazioa gaindituz eta tradizioaren depurazioa eta destilazio prozesua ondo eginez. Euskalgintzaren bi tradizio horiek emandako onena hartuz, jarraitzeko dei bat egiten du Torrealdaik beraz, hutsetik ezasteko beste behin. 7. lezioa, hau askotan esate zuen, eta nik berari bakarrik entzun diot hitza hau, eta da Euskal mundua subsumitua dago. Subsumitu hitzetik hortzera erabiltzen zuen. Torrealdaik sakabanaturik ikusten zuen euskalgintza. Barrura begira, eragin mugatuarekin eta kanpora begira, are mugatuarekin. Gizarteak oroar, ez du euskalgintzaren berri esaten zuen. Ez informaziorik, ez interesik. Existitzen denik ere ez daki askotan. Erdaren bidez euskararen mundura jendea erakartzeko estrategiarik ez da jorratu. Euskalgintza isolaturik utzi dute. Unibertsioa izan nahiko luke, baino alor huts bat bilakatu da de facto. Euskararen mundua eta gizartea ez daude elkarri bizkarra emanda ez. Euskalgintza subsumitua dago erdararen barruan minorizatua. Horregatik aldarrikatze zuen ez eremu, ez adar, baizik eta unibertso izan bertzuela euskararen munduak. 8. lezioa, kulturak alderdietatik aparte behar du. Hau ere, zuek eta guztiok askotan entzungo zenioten. Euskalgintza sozialaren kohesio eta nortasun faltak eta alderdien interes partidistek onura ez, baino kalte egiten diote euskararen munduari. Kultura eta politika bi dira, bai mugetan, bai jokamoldetan eta bai erritmotan. Bakoitzari aitartu behar zaio berea, baina bereizi egin behar dira, eta kulturari errespetua eta independentzia. Nasketa horretan, normalki euskara eta kultura bera gertatzen da galtzaile. 9. lezioa, helburua irabaztea da. Maratu izalea zen eta lehia ere gustatzen zitzaion, bere bizitzaren arlo askotan, ez? Helburua irabaztea da. Eta esaten zuen, arrakastarik izan ezean, euskarak amilzuloak leuzkakelako aurrean. Ez du alegin hutsak balio, lortu egin behar da. Kritikoa zen, honi buruzko jarrerekin ere. Komatxoak zabaltzen ditut, euskal kulturan gehiegitan arrakastak ez du izen onik izan. Are, susmagarritzat hartu da, sozialki eta ekonomikoki arrakasta izatea ez da ondo ikusia izan. Kultura eta negozioa elkar ukatzaile balira bezala.
Porrotak aldiz, biktimak atxikimendua eta solidaritatea bereganatu izan ditu erraz. Arrakasta zigortu egiten da, eta porrota babestu. Herri bateko kulturak behar dituen egitura eta azpiegiturak sortzeko orduan, jarrera mesfidati horrek kalte handiak ekarri ditu. Eta azken lezioa, 10. kasu honetan, Josia Zurmendiri hitzak laportuta esango dut, eta Josek honela zion. Lan egiten zuen borroka bat balitz bezala. Ze bere lana borroka bat zen. Bere ideiak eta asmoak garbi ikusten bazituen, helburuak aurrera atera arteko onik ez zuen izaten. Eta gehitzen du Josia Zurmendik. Euskararen eta Euskaldunon pertsekuzioaren testigu izan da bere ikerketekin eta lanekin. Eta aldi berean Euskal Kulturgintzaren pertsekuzioaren eta zentsuraren martiri bihurtu da bere gorputzean. Pertsekuzioaren eta zentsuraren ikerlari, lekuko eta biktima izan da Torrealdai. Eta bere lanari esker, nolabait esan genezake, pertsekuzio hori ez dela hainbesterakoa izatera iritsi, eta bere lanari esker badakigula pertsekuzioari pertsekuzio deitzen. Eta horren adierazle, gu guztiok ere hemen gaudela bere tesia aurkezten. Mi esker. Orwellen urtean egun ondenoi. Orwellen urtean heldu zion, Juanmarik, zentzuraren gaia aztertzeari 1984an. Eta tesia 91an amaitu eta irakurri zuen. Tesiaren edukietan sartu horretik pitin bat aurrekariak eta testuingurua azalduko dizkizuet. Zentzuraren gaira heltzeko Juanmarik bazituen hainbat motibo. Personalak, intelektualak eta politikoak edo. Personalak nabarmenak dira, jakinen ezagutu zuen zentzura bete-betean. 77an, bera jakin taldean zegoen, baina ia zuzendari izendatu zuten aldizkarian, eta Fragaren lege berria 76koa zen, eta bazirudien edo gauzak aldatzen hasiko zirela, edo liberalizatuko zela giroa. Eta hortxe borroka horretan aritu ziren jakinen bertan 2 urtetan. Txillardegin artikuluak, Ricardo Arregi, marxismoari buruz, sozialismoari buruz, testuak, Che Guevara, zebaki bat Marcuseri buruz atera zuten, baina halako beldurrez, ze Marcuse etzen agertzen zenbaki osoan, M. agertzen zen. Horrelaxe, borroka horretan ibili ziren eta aurrera. Eta lasaitu zirenean 79an kolpea etorri zitzaien. Alegia, Madrildik, ministeriotik, Fragaren ministeriotik, debekua, argitaratzeko baimena kendu zioten jakini, eta jakin itxi egin zuten, 79an eta 77 arte itxita egon zen. Horrez gain, arrazoi politikoak edo aipatu ditudanak, Juanmarik berak esaten zuen, belaunaldi bati justizia egiteko modua zela zentzura aztertzea, ezta? Bere belaunaldiari hain zuzen. Baina, zentzura aztertzen hasi zenean konturatu zen, 80ko hamarkadaren hasiera horretan, trantsizioko lehenengo urteetan, halako interesa sortzen zuen gai bat izanik, zentzurarena, hain zuzen, 75etik aurrera, Franco hil ondorenetan, batez ere, 82an edo sozialistak botere eritsi zirenean hor gauzak aldatu zirela. Hor ja lehentasunak beste batzuk ziren, hain zuzen, batez ere estatuaren, Espainiaren homologazioa, barrura begira, kanpora begira. Eta orduan, zentzura bezalako gaiak eta horien azterketa, pixkat, albo batera utzi behar ziren, eskutatu behar ziren, ez ziren lehentasun, eta orduan, horretaz ohartu zen Juanmari. Eta horregatik gero, hor ikusten du, hor badagoela amnesia, desmemoria ariketa bat, urteetara, gero 80ko hamarkadaren amaieran, Aznarren garaietan, berak irakurketa hori egiten du, ez da, orduko amnesia eta desmemoria horrek, ekarri ditu oraingo, Aznarren garaiko, errevisionismoa, eta muturrean negazionismoa ere. Ez dira gauza zarrak, ez dira gauza berriak guretzat, horra entzun da.
memoriaren gatazka eta gatazkaren memoria. Eta gero, arrazoi intelektualak. Bera soziologoa zen formazioz, Frantzian ikasi zuen soziologia, 70 hamarkadaren hasieran, itzuli zenean Euskal Herrira, hortxe heldu zion euskal kulturaren azterketa soziologikoari. Bereziki, liburuaren gaia, literatur sistemaren azterketa, hori alde batetik, hortik hainbat emaitza, garai hartan euskal idazlea gaur, liburu monumentala, 20 urte beranduago euskal kultura gaur, beste monumentu bat, 20. mendeko euskarazko liburu guztien katalogoa, 3. monumentua, hau 4. Eta bestetik, beste bide bat zera euskararen soziologia baita ere, euskararen historia soziala eta euskararen soziologia. Eta horre bereziki euskararen zapalkuntzaren gaia, hori ere 80ko hamarkadaren hasieran hasten da, jakinen artikulu bat euskararen zapalkuntza, Gerra Zibilaren garaian, gero Euskal Telebistari buruzko Euskal Telebista eta Euskara aztertzen ditu, liburu batean ere, eta zentzuraren gaira sartzen da, ezta. Dena txirik horratzen zaio hor, liburugintza, euskararen soziologia, zeberak esaten du, hori bera hitza dira komatxoak, liburugintza ez da fenomeno isolatua, landu ohi dudan ikuspegiaren arabera. Liburuaren ekoizpena eta bizitza soziokulturala baldintzatzen duten faktoren artean, hamarraldi askotan zentzura izan dugu ekoizpen intelektual eta kultural hori gehien markatu duena. Zentzura frankista aztertu dudanean, frankismoaren liburu politika teorian eta praktikan aztertu nahi izan dut. Hau da, erregimenak liburuaz eta euskal liburuaz zer pentsatzen zuen eta zein jokamalde izan zuen, zer onartu, zer debekatu eta trabatu zuen. Zentzura ulertzeko moduan, begirada erredukzionistak bakarrik kontsidera dezake soilik adierazpen askatasunaren aurkakoa bailitzan. Liburu politika eta hizkuntz politika ere irakur daitezke zentzura txostenetan. Itxiko matxoak, hor ikusten da. Berak nola txirik horratzen dituen gai hori guztiak, ezta? Nola izten den zentzurara, ezta? Zentzurara, frankismoko zentzura aztertzen du zeran? 30etik 83. Frankismo eta pixka bat gehiago. Baina ez du etenik ikusten, 83 arte. Zentzura sistema bat da, aparatu bat da, sofistikatua, baditu lektoreak, edo eufemismo modura, lektore edo irakurleak, eta lektorado irakurletza zerbitzu bat. Lektoreek txostenak egiten dituzte, eta erabakiak noski, gainekoek, goikoek hartzen dituzte Madrilen. Baina, normalean lektoreen txostenak, normalean aurrera egiten dute. Noiz edo noiz inpugnatzen dira, baina normalean txostenen azterketatik atera daiteke nondik nora zebiltzan gauzak. Zentzura aurretiazkoa da. Aurretik egiten da txostena, liburua publikatu aurretik. Fragaren aipatu duan legearekin hor aldaketa bat egon zen, eta bi modalitate jarri ziren, konsulta voluntaria, deposito previo. Konsulta voluntaria, lehen bezala, editorialak eskuizkribua entregatzen du, azter dezaten, ordura arte bezala. Baina beste modalitate bat, deposito previo da, liburua publikatu eta aurkeztu, ea zer dioten. Orduan, hortxe, aritzen ziren oreka topatu ezinik, hain zuzen, ezta? Eskuizkribua entregatzen bat zenuen, ekonomikoki gutxiago arriskatzen zenuen, noski. Baina susmagarriagoa zen, autoritatearentzat. Hau zergatik ez dute oraindik publikatu. Hauek eskuizkribua entregatu badute, eta alderantziz egiten bat zenuen, asko arriskatzen zenuen, tirada bat ordaintzen zenuen, eta gero atzera egin zezaketen. Eta burruk aurretan ibiltzen ziren, Juamarik behin baina hori hautan trampa saduzearra edo aipatzen zuen, ez da, horre azpian zegoena. Zentzura oro har, eta gero euskararen zentzura, euskarazko liburuen zentzura espezifikoki. Ze liburuak gaiaren gatik, ideologiaren gatik, balio literarioen gatik, delakoaren gatik zentzuratzen ziren, txostenetan, baina euskarazkoak zentzura gehigarri bat zuen, hain zuzen ere, euskararen aurkakoa. Eta esaldi bakarrean esateko hor jokoan zegoen zen hizkuntzen hegemonia.
noski, frankismoan gaztelania da hizkuntza hegemonikoa, eta euskarari ezin zaio aitortu, batez ere, euskarazko testuen kasuan bertsolaritzarekin, poesiarekin, halako testuak errazago hartzen ziren, baina hizkuntza proiektu bat edo kultura proiektu bat erakusten zuten testuak horiek ziren arriskutsuak. Eta horra didez, incluso Sabino Aranaren irizpidekin lotutakoak, eta gerora batasunarekin, euskararen batasunaren inguruko testuak, edo itzulpenak. Ze, claro, itzulpen testuetan maila berean jartzen dira hizkuntzak, eta orduan hori ere hor kultura hizkuntza bat, aitortza bat egiten zaio euskarari, eta orduan horiek ziren bereziki arazoak sortzen zituztenak, ezta? Hor alegia euskarazko testuen kasuan zapalkuntzak isla hori du, ezta? Ze kontuan hartu behar da, Juan Marik egiten duen azterketan ez direla euskarazko liburua bakarrikan aztertzen dira euskarazko liburuak, eta gainera Euskal Herriko idazleek erderaz euskal gaiei buruz idatzi dutena edo bestelako literatur lanak. Erderaz idatzi direnak, denak aztertzen dira tesian. Bereizita aztertzen dira, baina denak. Tesia bera, tesiaren aurretik, 84an inkesta bat pasazien Juan Marik editorei eta idazlei, eta hainbat erantzun jaso zituen, eta zentzurari buruzko galdetegi bat pasazien, eta hortik abiatu zen bere ikerketa, eta ondoren Alcalá de Henaresko artxibora joan zen, eta 87-88 lau urte pasazituen, joan etorrian noski. Artxiboa konsultatzen. Horiek dira, tesiaren aurrekariak horiek dira. Gero tesia bera, berak zirkulu zentrokideetan edo antolatuta dago. Alde batetik denboraren periodizazio bat dago, alegia aldi batzuk bereizten dira, 36-tik 55-era, 55-tik 75-era, eta 75-tik 83-era. Bereziki hiru atal horiek, hiru aldi horiek, eta horien barruan badaude azpi aldi batzuk ere, baina hiru horiek dira nagusiak. Eta bakoitzean aztertzen dira zirkulu zentrokideak. Ez da, kanpoan izango litzateke, bai Espainiako, bai Euskal Herriko testuinguru soziopolitikoa aztertzea, gauzak nola dauden. Bigarren zirkulua izango litzateke, euskal kulturari zuzenian eta eragiten dion giro soziopolitikoa aztertzea. Eta hirugarrena, bereziki editorial, ekoizpen editoriala. Zen izan den aldi bakoitzean. Eta laugarrena da, hain zuzen, txostenen, irakurleen, lektoreen txostenen azterketa. Mamia bera, ez da, horre ongo litzateke. Tesiak 5 atal ditu, lehenengo atalean, pixkat sarrera moduan denetik dago, zentzuraren inguruko legediak, organo nagusiak zein diren egitura, sistema bera, aparatua bera deskribatzen da, lektoreak edo irakurleak, lektora edo irakurletza zerbitzua, intelektualek duten papera edo zeregina, sistema honetan, liburuak propagandak isaran, liburua eta propaganda nola nahazten diren kontzeptualki, eta euskarazko liburuaren politika, lehen aipatu dudan, euskarazko liburuak tratamendu berezia dutela, ez da. Puntu horiek daude sarreran, eta bigarren atalean, tesiko bigarren atalean sartzen gara, azterketan, ez da, txostenen azterketan. Eta horra agertzen dira, idazten kronologikoki, aldika, idazle guztiak, eta idazleen obrei buruzko txostenak. Hori mundu bada. Liburuan konsultatu daiteke, baina adibidez PDF-an konsultatzea, oso horreza da, PDF-an idazlearen izena jarri daiteke, edo liburuaren titulua, eta ehunka egile eta ehunka titulu dira. Nik zerrendatu ditut, baina ez luzatuko, baina euskarazko idazleen kasuan, euskaraz idazte duten idazleen kasuan, esan diteke praktikan 36-tik 70 hamarkadako denak daudela. Modu batera edo bestera. Normalean, okerrera. Badaude sorpresak ere, badaude batzuetan Txillardegiren perulu hartzako pasa egin zuen. Edo Gabriel Arestiren Harri eta Herrik
pasa egin zuen. Euskal Herriak eta Arrizko Herri hau berriz, gorriz markatu zuten, baina herri eta herri pasa egin zen. Zezar Vitoriaren kasuan ere, egunero hasten delako, pasa egin zen. 100 metro bez. Berandu hau izan arren, 100 metro jairuru eta mazazpian izan arren. Hori dago, hori eta gero, Euskal Gaiei buruzko liburuetan ere, liburu soziohistorikoak, historia, literatura, kultura, denetik, hor daukazue. Nik perlatxo batzuk aukeratu izkizuen, tentazioari ezin diot heldu, eta badakit eskertuko diazuela. Zera batzuk aukeratu ditut. Pusketa batzuk. Jon Etxaideren Purra, liburuari buruz, 1952an. Ez ditut komilak esango, espainolez dira, orduan igarriko dezue. Suspendida en atención tanto a la personalidad del autor, de antecedentes contrarios al régimen, como del contenido de la obra. Cuentos sucios. Gabriel Zelaya, La soledad cerrada, 1951, bere lehenengoetako liburu bat, poesia liburu bat. Conjunto de varias composiciones largas con pretensiones poéticas en su parte dispositiva, pero sin forma ni fondo. Vulgares, mal idioma, léxico pedestre. Creemos no merecen ser permitidas su publicación por respeto a la poesía. Txillardegiren pere ulertzak hori. Positiboa. Harrigarri. Como la literatura vasca, nos referimos a la escrita en vascuence, ha sido cultivada hasta ahora principalmente por eclesiásticos, y por ello la mayor parte de las novelas de dicha literatura han sido de color rosa, choca esta clase de obras. Pero por otro lado, esta novela, precisamente por ello, supone de un cierto modo un avance, y creemos que será bien recibida por los amantes objetivos de la literatura. Por lo que se refiere al estilo, esto es, al vascuence que se emplea en la obra en cuestión, merecerá elogios de todos los antisabinianos y desde luego se halla acorde con la declaración de la Academia de la Lengua Vasca de fecha 2 de abril del corriente año, conceptuando netamente vascas las palabras procedentes del castellano, pero arraigadas ya desde hace tiempo en el vascuence. Hau, 59etzikoa da. Claro, hau Antonio Arruek idatzi zuen. Antonio Arrue euskaltzaina zen. Zensorea zen, irakurrea zen, baina euskaltzaina ere bai. Baina, hor ikusten da, orduan, ze terrenotan gabiltzan. Ez dakizu tiroak nondik etorreko zaizkizun. Eta kasu honetan, honek pasa egin zuen. Eta benetan, hau askotan irakurtzekoa da, antiziabinianos esaten duenean adibidez, ez da? Eta, en fin. Eta beste bat, Joxan Artze, 73an gaudeia, orain salto bat, 73ra salto egiten dugu. Eta sasi guztien gainetik, poesia liburua. Colección de composiciones poéticas de corte modernista, acompañadas de ilustraciones que constituyen una obra de protesta contra el orden establecido, al que califica como el medio para tener a la sociedad alienada y constreñida dentro de un sistema en el que impera la falta de libertad. Ridiculiza todo lo que representa este orden establecido. Igualmente, no acepta la paz que impera en nuestra sociedad. Su contenido está compuesto en un vascuence muy difícil de entender. Los sentimientos expresados rezuman resentimiento y rencor. Y, por supuesto, trata de fomentar todas las ideas enfermizas referidas al logro de autonomía e independencia del pueblo vasco. Ematen du, 1940an idatzitako zera bat dela. Eta 73an gaudeia, 73an. Azken adibide bat. Onire ezin izan diot tentazioari heldu. Hau da, Eugenio Ibarzabalen Koldo Mitxelena liburua, elkarrizketa liburua. Koldo Mitxelenari egindako elkarrizketa liburua. Plumbea entrevista con un activista del Partido Nacionalista Vasco que narra sus desventuras en la España franquista, que, entre paréntesis, a él no le trató demasiado mal, pero que no le dejó ver realizados sus sueños de independencia. Todo el pesadísimo relato, en forma de diálogo interminable y lleno de citas familiares y pintorescas, como para hacer feliz a uno de Rentería, pero no al español medio, para quien el libro resultaba demasiado pesado como para mantenerlo entre las manos, es una diatriba contra las fuerzas de la represión y la reacción del movimiento de Euskadi, y está lleno de tópicos antifascistas, superados ya, y que dan al tomo un aire de panfleto pasado de moda, y sin la objetividad que sería de desear en un catedrático de lenguas vivas, considerando viva el euskera.
Hirugarren atala ondorioen atala da, tesian. Tesian nago, tesiara itzuliz. Eta, ondorioak azterketaren ondorio nagusiak egiten da, zentzura frankistaren arrazoiak zein diren, estrategiak zein diren, eta bi ondorio. Berak gero ere behin eta berriro azpimarratzen zituenak hemenetan egiten zizkoten elgarrizketetan eta bar. Bat, autozentzura da, zentzuraren ondorio bat, autozentzura. Idazlena, editorena, eta horrek berak esaten du, autozentzura dela, zentzuraren alderdik zikiratzaileena, berak horrelax esaten du. Eta bestea, zentzurak eta autozentzurak dakarten pobretze kulturala, basamortu kulturala. Nola neurtu basamortu hori, ez da? Ez dago modurik hori neurtzeko. Berak esaldi batean datu bat ematen du. 1985 edo 1986an 45 bat liburu argitaratu ziren euskaraz. 30 urte behar izan ditugu liburu kopuru horretara berriz iristeko. Alegia 60ko hamarkadaren amaiera aldera. Tesian gero bibliografia dator eta ondoren eranskinak, eranskinetan hainbat araudi, hainbat zentzuren helburuei buruzko, zentzura mota desberdinei buruzko, hainbat dokumentu ofizial eta bar. Tesiaren ondoren, 81an irakurritakoa esan dizudan bezala, tesia divulgatzeari ekin zion, Juan Marik aipatu du, de la hoguera al lápiz rojo, hori 2019koa da, baina 80 markadan bertan beste liburu batera zituen, tesiko edukietatik. La censura de Franco y los escritores vascos del 98, ahaztu zait, tesiaren barruan atal berezi badago 98ko belaunaldiko 3 euskal idazlentzat, Unamuno, Baroja eta maesturentzat. Unamuno eta Baroja heterodoxo lirateke eta maestu berriz martiria, ez da. La censura de Franco y los escritores vascos del 98 da liburu bat, 98koa, 99an, La censura de Franco y el tema vasco, eta 2000an, Susan, Artaziak, Euskal Liburuak eta Frankoren zentsura. Eta zentsuratik harago, Euskaren zapalkuntzaren azterketarekin, Euskaren historia sozialarekin jarraitzen du, eta hor, 98an bertan, lehen aipatu dudan errevisionismo horren testu inguruan, El libro negro liburua idazten du, zentsuratik harago, dioan bezala. Liburu oso ezaguna. Badago testu ez ezagunagoa liburu forman atera ez zuelako. 2001an jakinen zenbaki berezi batean hizkuntz politikaren auzia artikulu luzea argitaratu genuen 2001an, 150 orrialdeko testu bat. Berak esaten du, badazpada euskaraz argitaratu nuen eta aldizkarian. Hemen, 80ko hamarkadako giro intelektual, euskararen aurkako giro intelektuala aztertzen du, ezta. Oso testu funtseskoa baita ere. El libro negro liburua Euskal Herrian zehar aurkezten aritu zen, bat herritan hitzaldiak ematen, eta hitzaldietako batean norbaitek entzule batek esan zion, liburu dela eta ik kartzelan bukatuko duk. Juan Mari berak kontatzen du ez da berak, ez ziola garrantzi berezirik eman, baina gero beste halako komentarioen bat ere entzun zuen, ez da, 98an hitz egiten ari gara. Eta, 2003an, egunkaria itxi zuten, eta Juan Mari bete-betean harrapatu zuten. Horri buruz, ez dut ezer gehiago esango, badakigu zer izan zen. Bakarrik aipatuko dut, 60ko hamarkadako jakineko zentzura, eta egunkarien itxierari buruz, edo bere egoerari buruz, Juan Mari egiten zuen irakurketa zein den, ezta? Hainbat elkarrizketatan aipatu izan duena, ezta? Zentzura versus inkisizioa edo esan dezakegu, ezta? Zentzura ezagutu dut, bere hitzak dira, zentzura ezagutu dut. Eta zoritxarrez, inkisizioa ere bai. Askoz ankerragoa da inkisizioa. Uskeria da artikulu bat edo beste debekatzea.
egunkari bat ixtearekin alderatuta. Uskeria da zentzurak eman zezakeen zigorra atxiloketarekin, torturekin, kartzelarekin eta tribunal berezi bateko epaiketarekin konparatuta. Gurekin egin dutena inkisizioa da. Bukatuko dut, azken hitz batzuk. Azken aldian, hemenetan, hitzetik hortzera entzuten ari gara hainbat kontzeptu, lofer delakoa, lokatzaren makina, kantzelazioaren kultura, eta bati eta besteari entzute zaizkio, sarritan adanismoz erabiltzen dira, lehen aldiz kontzeptuak edo kontzeptuen erreferentea lehen aldiz agertuko balitzeko bezala begiaren aurrean, kontinente bat deskubritzen hariko bagina bezala. Baina, bueno, zaharrak berri. Atorrak urratuz, intzirika dabiltzan hauen guztien aurrean, guri barre bat sortez zaigu. Guri diot, unertuko diazue plural maiestatikoa, bakarrik ez geratzearen. Barre txiki bat, pitin bat maltzurra, baina batez ere etzia, ez da. Barre hau ere alakoxea da, ez da, gehienetan bezala. Negarrez egiteagatik egiten duguna. Mila esker denagatik, Juan Mari, eta mila esker zuei ere.